zitzaion ba, zer pasako, Zer pasa. Honi badak zer pasa zaion. Ze? Oean egongo dela. Ke ba, ez da izango, ze bestela oaingoz telefono hartuko zuen. Abixatu. Ze, beste behin olakon bat egin zuen, baina abixatu zuen, ez, fina da hortarako, ez. Ai, seguru aksidenten bat izan duela. Ze, karretera dauden bezala. Ara, boka negra, itzaio zer pasa, seguru. Oi, nazazun nerviosa jarri, ze, jan nahiko nerviosa nahota. Zure bai, Ai, hau bai, ez diodala barkatuko. Ama. Ze? Ez zaion ba okurrituko gaur justu Iruñera joatea. Ara. Ai, oi, txotxoloa da, eta justu gaur joango zen ara. Karo, ez santa izan nahi errepidetan ez ibiltzeko. Baina, bera gainetik motorria. Ai, ez da hori egia izango, Rosaito, bai? Jungo tezan, obio. Auskalo. Zer, Inaxo Mari aiatu alda? Eba, ez motel. Nun sartu den arrastoik ez. Missing. Seguro asko aksidenten bat eukiko zuen. Ze karreterako zo gaizki daude, Ara, Carlos, beti esan. Ezea motor zikin horrekin azkenian disgustuen bateko gendula, baina... Bea, hala. Ama, lasai deitu diari eta lasai gelditu favorez. Ze tiari, ze bakarmeni? Dia. Karreteratan ibiltzen diran ambulantziei. Bai, honi nahusi izangoa, Jesu. Carlos. Oire guri tokatu bihar, Carlos. Carlos, bost axolakoena playbackean egin beharko deu eta zerbait egin ze Inaxo Mari ez da azatzen eta partiturak ere ez. Ba, lasai. Hori ingo deu. Eta, bueno, igual nik musika entzun datera ezaket. Bai? Bai. Ai, Carlos, alagoa zen. Ama, dien deituta lasai. Hortan nahi naiz, iso. A ber, informazioko zeako zea, aizue, diaren telefonoa berde, baina urgente, Oie, deskarada! Oi, euskera zitzegiteagatik ez tipa telefono eseki. Desde luego, haze servizioa dauzkaun herriuntan. Txotxola zikina. Ba, magnetofoia jarri, eta, bueno, ikusteko kantua nola den, bale? Oida, eta entzazue, baina jarri magnetofoia, eta entzazue kantatzen nahiko bazinate bezala. Hain playbacka, baina dantzan eta dena, koreografi guztiarekin. Listo, martxan dago? Bai. Erdipena zedo inpiritan, bakardade osoan, iluna barbatez azaroan, kontxa kondarroritan. Atzen tartetikan ikusi ditzaket milioin eta mendi. Kondar gaztelu bat egin du jadanik, Santa Clara bezain handi. Iria usteko esperantzetan, iluna barrean hemen nagoni. Hemen txenagoni noiz helduko zain, surfer bat bere tablakin. Iria usteko esperantzetan, iluna barrean hemen nagoni. Hemen txenagoni noiz helduko zain, surfer bat bere tablakin. Zergatik ez biok zeharkatu, lurrak eta itxasoak. Kresala gozatu bai dezake, zure Espainien goxoa. Itxaso munduaren mapa egingo dut berarekin. Ta itzuliko naiz kontxara berriro sirena itxurarekin. Iria usteko esperantzetan, iluna barrean hemen nagoni.
Ondo, zer, Carlos? Ba, lasai, Bai, aterako dut. Bai, aterako Kantau, duzu bai, kaka? bai, bai, Ia bai. dena idatzi duzu eta... Bueno, Fenomeno, bueno, Pixkat falta da. ni ia ina badatorren ikustera joan beharra daukat, bai, segi lasai. Bai, aterako duzu, ez? bai, bai. Aizue, oso ondo. Beira, Bai, zuek esan erraz esate zuela saioteko. Ez dela zienterik izan, baina hori nola dakizue. Ta nola bisatuko zizuen bazea terraplanetik bera hori baldin bada eta burua utxita baldin badu. Claro, ze, nik abisatzei zue, baina que si quieres arroz, ez diazu ikasik egiten da. Tira ba, begiratu zazue ondo favorez, zer? Keba, ez du aurkitzen. Claro, itxasoko aitzetan hori baldin bada nola ikusi. Itxasoko aitzetan? A ber, Baina, nondik abiatu da Iruñara? ez pa jakin, hori... Berri baldago. Keba, okerrena espero dezakegu, Eta eo zertara prestatzen joan berra daukau. Ara Begoni, nik dia gurutze gorrilla eta hartzaina mobilizatu ditut. Eta hemen digutxiraia etorriko zaigu abisua. Ai, eske hain hona zen. Bueno, favorez. Zildu nahi duzue, nola hain ona zen? Dauneko nahi duzue, ala. Bueno, hain ona da. Egitea. Ai, Ara. Ai, sagra. Ai, mendiga. Sí, Rosarito, ala, ireki eta. Bueno, tragu txarrak lehen bai lehen pasatzea. Hobe. Hoxe, sí. Sí. Hau da, hau. Txotxolo! Eskerrak azinen aia zarela. Gure txikia. Jota. Dios, zela eta esazela, amentxe egun gaitu preocupatzen. My God, hau, errezibimendua horrelako genuen, espero. Izan hainbeste denbora zaieuki gaituzu. Zu Rosarito izango zara, urte askotako. Nola izango naizen, ze? Ez zara gogoratzen iten zala? Lehenago elkar ikusi aldu ba, harritzen naiz, bestela seguru goatuko nitzala. Bueno, txotxolo, izagarri, jo. Nahiko susto eman diguzuta dagoeneko. Aizun, golfante. Eta zeatik ez diguzu telefonoz deitu berandugo gailatuko zinela abisatzeko, Deika eta deika jardun ez baino, telefonoa beti komunikatzen. Haizu, zu ondo altzaude. Ondo, fenomeno. Bueno. Bai? Ba, oso kolore txarra daukazu. Balaik ez, biajian pitin bat mareatu egin naiz. Ara. Motorria? Nola leike? Motorrian ez, abioian, Etxetik onera abioian? claro, nola bestela. Bueno, zutzaude oso santu. Ez pitin bat txola bilatuta, no? Baina lasai, laizter pasako zaiteta. Ara, begira, eseri edo etzan sofa hortan eta egon lasai, gaurkoatik ez duzu lanik egingo. Oso, dena dela ni Inaxio Mareren bila etorri naiz, hemen alda. Ze pitin bat itxengo jo, baina bestela banoa, Karo, amnesia daukan. Amnesia. Bai, kolpe bat hartu ondoren oso normala izaten da amnesia eukitzea. Baina ze golpe. Motorrean etorriko zen irristatu eta buruan kolpe hartu du. Baina kaskoarekin txokatzen zaitzea buruan hartzia. Baina gaur ez daren kaskori. Ara, kasualidadia. Ai, tranquila, hau konponduko deta. Ai, lastana. Ai, neu garbitu eta konponduko zaitu lastana. Bizotzan ere bizotzeko azukreko eskorra. Ai, ze guapota ze dotore, Ai, ikusten, hasi da purke gogoratzen. Ja, gogoratzen. Aizue, nik uste dut obereena mediku psikiatra bati deitzea litzakela, eta ea aurrelako kasuetan zer egin? Ez, Rosarito, ara, agentzia erakutsiko jo, eta nik uste pixkanaka gogoratzen joango ala. Nik hori Hitchcocken pelikula batean ikusi nuen, eta zea oso resultado honekin, Itxoin, froga bat ingo jota. Aizu. A ber, zein naiz ni? Barkatu, baina inork ez getxo orkestu, Bueno, Inaxio Mari nahikoa jau, Ara, broma bat bezala, bale. Baina ni ez gehoikaratu bestela, haze belarrondoko jasoko eken, Ze barkatu, baina nik uste oso nastuta zabiltzatela, ze nien naiz Inaxio Mari, Ja, hori bagenekien, lasai. Zu, lasai. Egon hor txepatxada egarrian. Ama, ez omen da Inaxio Mari esan di? Oi, eta zein uste udela ba? Napoleon?
Ara, lehen esan dakoa, nik uste dut, oberena mediku psikiatra bat iritzea litzakela. Ez eta ez. Ze, gero elektrosiok eta golako goza pertsona bat txarra epintzen dabe. Ignacio Mari ez, Bai, ara, honena izango azea, estudio erakustea. Ja, estudiokin, bai, nik uste hasiko gala, gogoratzen pixkanaka. Bai, ala deneo, ojala, itxo pixkatia. Aizu, eta nola nahi duzu bat deitzea? Ba, nire izenagatik. Ja. Ta, nola da basure izena? Jesus. Bueno, Jesusito ere deitzen diate, baina. Jesusito. Claro. Hainbeste gabonetako kontuta kantata, Jesusito. Arrapazan. Bueno, alaba, Jesusito. Hala, guazen, pasa estalpera. Guazen estalpera, Jesusito. Belengo estalpera. Belengo estalpetxo. Batia. Aizu, arrasateko zoroetxea, begira, kasu grabe badaukagu hemen. Bai, akzidente bat eduki du eta buruan kolpe hartu eta izugarrizko amnesia dauka. Bai, Jesukristo dala uste du. Ez gaitu ezautzen. Violento ez, ke ba, ez nahiko lasai dago. Hombre, personaje horrekin, karo, beste bat aukeratu izan balu, akaso, Ja. Korrientea segitzeko. Bale. Aizu, eta Ama Virginaren aingo banu? Ja, ez da behar. Bueno, bale. Aizu, eta igual Maria Madalenarena? Baize, nik behin eskola nahi nuen. Bueno, eta ikusi nindutena nahi kondo, gehatu zala esan ziaten, bai. Bueno, bale, aizu, entzute izut? Ez, ni nahiko lan daukalendik ere iteko, txorak eoitan ibili beharrean. Bale. Bueno, zer, kalmante, bai, bere botikinan eukiko itu. Bale, bi, bai, ondo. Bueno, lehen etorri, aizue, bai, gero arte, agur. Ezu, kosta zazu etortzea, Hemen danak larrituta zure zai, eta nik gaina partitura behar nituen. Partitura? Partitura. Utzi, ze, izugarrizko golpe hartu du buruan, eta zeharo txorauta dago. Ezuina, gu prest gaude. Ez. Hau ez da Ignacio Mari, hau Jesusito da. Ignacio Mariren anaia, de brother. Bai, hori da, Ignacio Mariren anaia eta gizaki guztion, anaia eta hartzailea, eta gure salbatzailea. Hori. Eta hola, Jesukristo. Zuetzan nigatik gaituko, Lasai. Ama, emaizkiotzu hemendik bi pastilla. Olako bi, ondo. Lasai. Ros! Jo, hemen ere ez aldit inor kasorik egin behar. Harritzeko da, hemen inorrez dutia. Aeroportua? Aizu, Miamiko abioia ailegatu alda. Bai! Aizu, mesedez, pasa abisua Jesus Maria Elizun hori, bere anaiari itxoin dezaiola, Bai, urgentea da, mesedez, Bai, hortik ez muitzeko, guaintxen iguala, konforme. Ala, hasi, Carlos, nesune, mira. Jesus Christ, superstar. Izama, Jesukristo superstar ez. Kontraproducente izan daiteke. Psikiatrak esan dit. Hobe beste zerbait kantatzea. Bale. Zer kantatu ezakeu, Carlos? Maitia, Hori hobeto, oso politia gaina. Gambara garbitza zaio. A ver. Bai, hau zuretzako, bereziki. Ia zure guztokoa dan, Akizu ez da. Maitia, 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 baina zer diozu, berak ez zaitula maite, zu gabe ordea, erotu egingo litzake, zu maite zaitu, eta ez zaitu astuna. Zu maite zaitu, beraz dago zure zain. Utzi zenuela, uste izan zuenetik, txoratuta dago. Ez da bilondo burutik, zu maite zaitu, eta ez zaitu astuna. Zu maite zaitu, beraz dago zure zain. Maitia,
maite zaitu, beraz dago zure zan. Maitia, maitia, maite zaitu, izan zoriontsu. Maite zaitu, izan zoriontsu. Maite zaitu, izan zoriontsu. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 Nik hau ezin detein inola ere, ez da neitare. Aizu, hoxe, eta nundara zea? Nungoa zea? Igorrekoa. Igorrekoa. Bizkaitara. Bai. Benetan bizkaitarra nahi. Benetan bizkaitarra. Eta nolatan hasi zinen paperarekin horrelako gauzak egiten? Bueno, Nondik etorri zitzaizun inspirazioa? aitek erakutsi eustan txori hau egiten, esate baterako txori horrek Unamundok egiten eban ere, Unamunok egiten zuen txoria? bai, Don Miguel de, Don Miguel de. bai. Eta gero, aitek ere erakutsi eustan itxasontzi hau egiten, eta gero, ondik nindeuk eskolara joan, eta beste agente batzuerekin, apurke bala nindeuk hau erakutsiko zut, zuzeu bestea, eta apurka la. Baina nola ikasi duzu liburuz, ala ikastaroak jaso dituzu, ikastarorik egiten da, horrelako ikastarorik, paperarekin? Bueno, liburuetan ere ikasten da. Baina nindeuk egin dut Igorreko unibertsitatean master batzuk, eta han benetan ikasi neban gauza guztiak. Adarra jotzen ez. Ez, Igorren unibertsitatea daukagu. Bai, Eta antxe papiroflexiako eta Bai. tesi doktoralik edo egin alduzu. Bai, tesi doktoral gogor bat. Bai, zer buruz? El porqué del papel higiénico. Zu benetan, Cum lauden ataran neban. Cum lauden gainean. Bai. Pentsa. Haizu da, erakutizkiatzu zer egiten dituzun. Hau zer da, astotxo bat. Bai. Hau, igela. Hemen sofak dauzkau, ez? Bintzako, Bai, batentzako. Ai, ni hau gustatzen zait. Hau, honen nola izan hau, Nazarenoa, ez? Bai. Txiki-txikia. Cofradía del Niño Jesús. Ara. Dana egin da dago. Aizu, eta hau nolatan eman zizun hau ikatik? Aspertu egiten zinelako edo? Bueno, aspertu ez, baina berbarik zauzenean, apurke, soinu ederra ipini, papela euki, eta apurke, ala. Tiki egiten, ez da? Ez dut erretan, ez dut edaten, zeus Biziorik ez duzu, paperena da zure bizio. Bai, handia da, ganera ez da merkea papeleta. Ez, egia da, egia da. Aizu, eta ikastarorik edo eman alduzu inoiz? Bururatu altzaizu ikastarorik ematea, ze, akaso ni apuntatuko nitzak, Ni neu egonaz Gabonetako parkean, eta gero berbarin dauen denpora pila bat behar dut nire gauzak egiteko, baina ondino goizeko 3:30 lauetara arte ordekot ikastaroak emoteko denpora. Ba, ni ordu hortan seguru eraizela joango. Zu, hor ikasten da gehien, Bai, ordu hori da oberena ikasteko. Bai. Hauek zer dira, txori batzuk kabian, ez? Bai. Eta moitu egiten dira gainera. Ia, erakutzizkiatzu txapelak. Txapelak dira, hau zerrena da, obispoarena, ez? Obispoarena, bai. Eta bazen hon? Koroia bat, erregearena. Jantzi geratzen zaizuan. Hau txiki eta egon papela, baina, bueno. Ez di joakizu asko. Bueno, ez pentseu. Bikingoarena, Hori eh? bikingito, bikingoaren semea da. Ai, erakutsi asto hura, zehat, zorrota guzti. Eutsi ba. Ze politia, izatzala buelta epan da. Ze gauza politia. A ber, gehiago zer daukazu. Txori hau? Orain Txori hau egin bai, txori hau? egaz egiten duena, aurrerantz eta atzerantz. Zate baterako horri iztariak egon, eta badua txori aurrerantz, zutiroak bota mesede. Pum. Ipinten dugu eta atzerantz. Hori da, kolibri moduen. Ajedrezeko dorre hau, ez? Bai. Eta egin alduzu ajedrez osoa, hola, pieza guztiak egin aldituzu inoiz. Ez, hau egin eskero gero, besteak hasi eskero, galdu egiten dire, eta barriro, eta tableru ebe ezin duzu papeles egin. Izan den behar da marmoleskoa edo... Jakina, zerbaitola senda. Bai, bada espadago gor. Eta inoiz ez duzu erakusketarik egin? Horrelako gauzekin? Txori politia. Ni etxean egin dodaz eta etxean ipini.
Itxean. Eta gero, moda amaitzen danean barriro bota eta hala. Ez duzu paperezko etxea eukiko, ez da? Ba, ez, gurasoaren etxea dekot, baina, bueno, egun baten erosi behar papela eta egin etxea, azantxan kanpoan. Ez adreilu, baizik eta paperez paper, eh? Bai, apurke eta... Aizu. Japonesak hasi dire etxeak egiten papelez. Ez dizu soinisten. Bai. Benetan? Bai. Aizu, eta zein da egin duzun gauzarik handiena paperarekin? Handiena, ba, txanoak. Esate Txanoak. baterako txano hau behar dugu papel handia eta, bueno, gero, esate baterako papel handia eta zabala euki eskerozuk egiten dozu nahi dozun handia eta txikiena, Hau alango izango da? ez, alango pajarita, baina askorbe txikitsuago lentilla baten estutxan sartzeko. Etzaztu esan. Bai. Oi, ama, haze gauza. Aizu, eta... Beste, gatu intzai papera. Aizu, eta honek balio aldezake terapia gisa edo? Bai. Ola, pixka bat txoratuta Bai, dauden oso nintzen. ondo, eta ondo dator. Ja, lan bai. gauzak. Bai. Ia, begiratu zazu ondo. Ze? Ez altzea, ez zertaz gogoratzen. Nola gogoratuko nez, baina lehenengo aldia da hemen nahola. Lehenengo aldia. Papera flexia egiten duen bat, nik hau gustatzen zaidanarekin. Hau zer dira, salto dituen igeloitakuak, untxo. Nik gauza bakar bat egiten dut, baina erakutxiko ditut, beira. Zer, ama, zer. Negatibo. Imposible. Eta zer egin behar du bauain? Ba, haber ziritzazu, mi pentsatu ez, ba, akaso, akaso, beste golpen bat jasoko balu, ba... Ama, beste kolpe bat ez. Ez dakit, Bueno, nun bukatu behar du. Ez. Zedanteak hartu alditu. Afirmatibo. Bueno, orduan guk arraseteko itxoingo dieu eta lasai. Ba, zegoen esun esan zazu, baina nik arrasatearen baino lehen, eos zer gauzekin probatuko nuke, Osarito. Beira. La-lan, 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 la-la-la-la-la-la-la-la. Jose, barkatuko iguzue, emaiazu zure telefonoa eta Hemen beste daukazu moment, tarjeta. bai, hor daukazut. Bai, Ia, guztia emaiazu, behatzi lau, prefigoa eta gero, lau bat bi, 6 3 behatzi 8. Da, deituko izute, ze oantxe oso momentu larrian gaude, eta barkatu Agur, iguzue. bai. Agur, Jose, Bai, eskerrik Jose. asko. Bueno, nik ere, hala uste, eta hobe izango de joatia, ze Inaxio Mari oso kezkatuta nauka, bai. Zu lasai. Ez da molestia, Ignacio Mari bueltatuko da, bere honean nola, eoala. A ver, ja, Rosaito, a ver, honekin zein presillo. Ai, Ze, bueno, ama, dita batean emaiozu ez, nik ez dut ikusirein nahi, eh? a ver, ba. Ai, azkarra ma. Bano, Ai, bat, bita. Baina, zer dau! zer, A ver, gogoratzea altzea zerbait eta... Baina, dela gogoratu behar dudana. Bira, lepoezurren haino naukazu, oso bidei luze batetik nator, egun guztia abio-ezabioi ibili naiz, eta ezin dut ulertu zertan zabiltzaten. Bira, mesedez, eus nazazue pakian, kolpea besteik ez gendun behar ja. ama, negatibo. Ala, ez que ez diot ondo harrapatu, Bueno, akaso, hola, albo batean joko bani. Ez, ama, ez da pentsatu ere, ekarri lata hori honek, ez da pentsatu ere, ama. Nahikoa deu. Hau da, hau. Bai, orain txegoaz. Hala, guazen denok Bai, bega, bai, lasai, guazen. ama, lasai, susta pasako zaizuta, akaso Segi. barreta dena ingo duzu. Barre? Hala, guazen. Ai, ama... Bai, zer nahi duzue? Hombre, Vicentin, zer etorri zea, kuadrilla guztiarekin? Aiba, aizue, ez zinaten kantatzea etorriko. Oh, hoixe da, justu behar genuena, fenomeno. A ver, Itxoin, zu, Bai. etzan, hementxe, lasai. Taukat ezan behar inola ondo nago. Bueno, zu kaso iasunei, nidana zure onerako zateizut eta etzan, lasai. Ala, hasi nahi duzuenean. Ai, hasi. Musikak asko lasaitzen duta. Hoxe, Hasi.
de San Antón. El bolillo vengo bajando, ay, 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 pobre mi Cholita, sabe Dios si volveré a la tierra donde nací, sabe Dios si volveré a la tierra donde nací. Clavelitos, clavelitos, el huerto de Guajerico, corazón de piedra dura, ojos de manantialito, corazón de piedra dura, ojos de manantialito. Ya me voy, ya me voy, ya me voy yendo, sabe Dios si volveré a la tierra donde nací, sabe Dios si volveré a la tierra donde nací. 3-3 a la rueda de San Andrés. ¡Víctele bonito! Ya me voy, ya me voy, ya me voy yendo, sabe Dios si volveré a la tierra donde nací, sabe Dios si volveré a la tierra donde nací. Earki gaude horrela, Bai, aizue, asko gustatu zait. Presak altzabiltzate? Ez da gaudize. Ez? Ba, begira, grabazio bat eitea gustatuko litzaidake. Badakit, zeatik ez zarete estudiora pasatzen. Carlos dagoan gure zuzendari musikala. Itzintzazue berarekin, berarekin egon zaitez eta berarekin grabatu. Bai, ze ointxe arazo larri bat konpondu beharra daukauta. Barkatu, pasa. Bai. Beldurri gabe. Arau, hau bai da largazki polilla, Igeldo nehindakoa. Inazio Mari, bani. Hau Inazio Mari da. Ja. Ofizina hontako sekretariua. Eta hau berriz, zeinen motorra da? Zeinen motorra da? Takit? Zure motorra, Nire motorra? Nik ez daukat motorrik eta, ni deskapotablea daukat. Deskapotablea. Bueno, segun eta nola begiratzen den. Bai, haze Jesusito modernoa etorri zaigun, Aizu, zuek zertzeate arrasateko zoroitxekoa. Bai, eta zein da gaxo dagoena. Begira, antxe sofa nire amarekin dagoen mutilura. Lasai, ambulantzian behan daukagu eta diskreto egingo guztia. Hemen Republika Dominikanan. Barkatu. Zer modu zara? Ni nastu xamarra baina ondo, eta zuek? Kolpe handia jaso alduzu buruan. Bueno, handi ja, bai. Ze hau minbera xamarra daukat bidez txintxoi atera zaidan. Lasai, begiratuko zaitugu, lasai jogatu zaitezen. Eta ikusi zemuz ikusten duzu? Bueno, betaurreko egabe, gutxi. Bai, baina hori betidanik, bea erditsua data. Bea, guazen nahi zuen dian. What? Bai, zatoz. Noa? Torri. Segi, lasai, beldurri gabe. Hala. Ama, ni joangoan naiz. Ez, lasai, ni joango naiz. Ni joango naiz, kasu hauetan, nik esperientzi gehiago daukat eta. Hala guazen, Jesusito. Osea, Jesusito izena du. Eta Belenetik etorri zaigu abioiean. Hala guazen, Jesusito de mi vida. Bai. Eres niño como yo, por eso te quiero tanto. Ina!
Ene. Baina, Ros, Ignacio Mariri zer pasetxan Jakoba? Agurtu indot eta ez dozte kasurik egin. Ezagutuz baino bezala. Ene. Patxi, haze disgustua daukaguna. Akzidente bat izan dut, zeharo trastornatu egin zaigu. Bueno, animatu zaitez, Ros, Ez da ezer pasako, Bueno, eta zerbait pasatzen baiako, akizu, Beste sekretarioren bat edo topatu beharko duzu. Bueno, Patxi, favorez. Nik gutxienez espero dezakedana da biharko normal egotea da. Eta biharko normal espaldin badago, hemen egongo gehagu bere zai. Eta zuk ere gauza bera espero behartzen nuke, lehen bailen sendatzea. Iepa, Ros, hau Patxi, barkatu, baina ezin izan dizut egun osoan deitu, zehatzea eta aurre ebilinez, eta gaina deitu dudan guztietan, telefono komunikatzen zegoen, ze dana kontrolpian aldao, ze barkatu, baina berriro aldin beharra dukat, Aizu, kasualidez nera nahiak ez zuen ona deituko, ze erotzekotan nabil? Zu Ignacio Mari zea, ez da? Ze? Ignacio Mari, nola izena duzu? Aizu, Ros, baina ondo altzaude, mesedez, Ros, haze disgustua. Semaforo batean ambulantzitik ies egin digu. Sagra, akaso zu jakingo ez nera nahiak deitu aldu. Ze atzo gauian abisatu zidan Miamitik zetorrela eta dagoeneko hemen behar zuen. Baina ez tinun aurkitzen, ez aeroportuan eta ez tinun. Eta ja dagoeneko nahiko kezkatuta nago, ez dakiz zer egin. Zure anaia ez da, Jesusito izango. Bai. Zertzate, akaso bizkiak eo alakoren ba? Bai, noski, kontatu niztuen banuela nik anai bat pelotari ja Miamien baua da. Bai, aizu kontatu zenun, baina guain dela denbora asko, Eta gainea beak ez digulako ikasen. Ez eta ingauza arraroak egin dizkigu, karajo. Hemen egon alda ba, eta noa joan da? Bagoin dela pare bat minutu ikuski, etzea, futin eiten. Futin zea, futin. Nere anaia futin? Bai, ni estudiora noa zelan handia daukat eta ama kasi zure bai, Ez ni. Ama estudiora. Bueno, baizpada, etxea deituko dut. Erraliatu dezu oraingoan ere. Eta dena ez entzuteagatik. Bai. Amaik aldiz esan dizut, ez zela Ignacio Mari, eta itxuraz oso diferentea zela. Baina, buruan kolpia eman artetzea gelditu. Ara, oire haitu inbehar da geho, Segi, ama, segi. Etorri nerekin, ez zaitut hemen bakarrik utziko ze, bakarrik uste bat zaitut, eozin bombera da ingo iazu. Segi! Ignacio Mai. Ez duzu zer ulertzen ez da. Karo, etorri. Beitu, nik dan argi eta garbi esplikatuko zut, Baina esplikatu zer? Baitzu. Antzadanez. Hala, listo. Zuek behar duzuen denbora guztia hartu, lasai ze dena konponduta da. Bai, konponduta. Guk konponduko gaituzte. Ama, lasai. Ze guk dena borondate honez egin deu. Eta horrelako kasuetan egin behartzen guztia egin dugu. Lasai. Ez da zure errua izan. Ala uste, ni pentsat. Ez. Babolio horrena baizik. Ze hasieratik dena argita garbi esplikatu izan baligu, baina ez, txotxolo hutsa da. Ala da, ara, hortan arrazoi. Haze susto eman diguna. Hoi da, ama, eta beira, zuk guiri eman digun sustoa eta zuk eman diozun danbatekoa, ala, kitxo, empate, jazta. Zer esan nahi dezu, oseak uno con lo otro. Hoi da. Tira ba. Pakia. Ala, Carlos, prest? Hasi ba. Cuenta la leyenda que en un árbol se encontraba encaramado un indiecito guaraní. Y sobresaltado por el grito de su madre perdió apoyo y cayendo se murió.
y de entre sus brazos maternales por extraño sortilegio el Chogui se convirtió. Chogui, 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 qué lindo es, qué lindo va perdiéndose en el cielo, se alejó. Chogui, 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 qué lindo es, qué lindo va perdiéndose en el cielo guaraní. Y desde aquel día se recuerda al indiecito cuando se oye como un eco a los Chogui. Es el canto alegre y bullanguero del precioso naranjero que repica en su cantar. Salta y picotea la naranja que es su fruta preferida, repitiendo sin cesar. Chogui, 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 qué lindo es, qué lindo va perdiéndose en el cielo, se alejó. Chogui, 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 qué lindo es, qué lindo va perdiéndose en el cielo guaraní. Chogui, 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 qué lindo es, qué lindo va perdiéndose en el cielo guaraní. Santagedako ambulantzi batian? Bai, bai. Eta atzetik sagrario, Jesucito de mi vida, kantatzen. Ze arraio ginote diote hauek. Guantxe bertan argitu behar ditut nik hemen gauza guzti hauek, Amen. Pasa, pasa, Jesus Mari. Zure anaia horti da bileta. Ignacio! Zu, arkonda konduko utzut ez da. Ez nik ez dut barrura sartu nahi, Zergatik ez. Ignacio Mari! Amentxedeko zua anaia futinetik etorri data. Eixo, espera, kosta zaik. Ez nik hauekin ez dezerik usik izan nahi, Aizu, gaiztokoiak, bueno, gaizkien ja barkatu eta, bakizu, ondo eginak onartu. Baina, Jesus, da nion bai da bezarkada bat? Iniexo, guazen baki mendik lehen bailen. Amen. Bueno. Hau da, hau. Aiba. Baina... Bazen osada ba? Inaxio bila. Beste bat, Inazion bila. Ez. Inaxio bila ni naiz. Eibarko taldekoa, gertatzen da kotxe aparkaten gelditu naizela eta. Pasa. Ui.